Izan ere, New Yorken bizi izanagatik ez du sorterria ahaztu. Igaraburuko Martinaren astoaren moduan nabil azken boladan, kabestroekin esaten du okertzen denean. Donostiara itzuli nahi du eta aspaldiko asmo batiekin, euskaraz ikastea hain zuzen. Hitz gutxi batzuk badakizki euskaraz, horien artean behin eta berriz errepikatzen duen goxua. Hitz horretaz oroitzen zen soilik, horixe da beren aburuz importantena bizitzan, gozotasuna. Dos amigos izenarekin zergatiaren misterioa nik ez nekiela jakin nuen arrantzan egiteko gelditu ginen Osaba Santi eta Osaba Txominekin gure aitaren anaiekin. Beren txalupan sartu, Amo Espanin deritzon ontzian, eta Leketio aldera egin genuen Sagustan izeneko kalara, irabaltza aitzaren alturara iritsi ginenean Osabak motorrak itzali zituen. Hemen dago aitonaren palankazuloa, berak erakutsi zigun honako bidea, baina ez kontatu gero hortik familiako sekretua baita. Osaba biak arrantzale trebatuak dira. Basurako bi ontzitxo hartu eta herritik Venezuelarako bidea egin zuten gazte denboran. Santi zen Sagustan ontzitxo luezamaina eta Txomin bila de ondarroakoa, bata aurretik zihoan eta bestea atzetik. Karibera nola iritsi ziren galdetuta, Santik esaten zigun izarrei begira ailegatu zirela eta kolonek idatzitakoari kasu eginda. Beraiek ere Kanariar uharteetatik Kubara doazen haize alizioei jarraitu zieten.